Arazo guztien artean jorratuena izan da gorputza mendebaldeko artean. Baina errenazimendutik aurrera zeharkatu zituen gorputza ezagutzeko jakin minak jakitearen disiplina guztiak. Begiradaren kultura berri baterantz, ikustea ezagutzearen berdina zen. Ikusmen arteek esperientzia eta teknikak trukatu zituzten zientziekin eta zekozkion zatitan zatikatu zuten gorputza. Batzuek zenbakizko espekulazioen bidez egiten zuten, beste batzuek gorputzaren barruan sartuz tresna zorrotzen bidez. Beste batzuek antzinate klasikoaren inspirazioa bilatuz. Beste batzuek emakumezkoen harakikoitasuna goraipatuz. Inoiz ez ziren artea eta zientzia horren lotuta egon. Anatomistek margolariei laguntza eskaintzen zieten bitartean beren aurkikuntzak irudietan jartzeko. Artistek giharrak aztertzen zituzten, disekzioak egiten zituzten, ezurrak jartzen ikasten zuten, eta gorputzatalei proportzioa ematen eta espazioan mugitzen ere ikasten zuten. Aurpegiak eta keinuak kodifikatzen ere ikasi zuten, emozioak eta afektuak aztertuz, arimaren pasioak irudikatzeko, edo sinestunaren debozioa suspertzeko. Gorputzaren zibilizazio moderno bat eratu zen errenazimenduaren eta ilustrazioaren artean. Eta zibilizazio hori nolabait ere gurea da. Gorputza asmatzen.